Malam zure txanda. Hau diezure lagoinek. Dotorea, lorea, obea, kolorea. Dotorea, lorea, obea, kolorea. Hau bihur bi alegi bihurtu da bertsoa lorean. Saio honetan jarri nahi dut kolorea. Horregat hemen inortxu ez da bestea baino bea. Denok egin dezagun saio dotorea. Amaia, zutzako oinek, moda, gora, denbora, izango da. Moda, gora, denbora, izango da. Prezioak badoaz, pixkanaka gora, nahiko garestia da, gaur egungo moda. Bera iberira pasa, oidegu denbora, kasoik ez egitea hobe izango. Eta Enrika, zuntzat berri judienak, liburu, seguru, buru, dugu. Liburu, seguru, buru, dugu. Liburutan sarturik belarrita buru, motxilan harturikan hainbeste liburu. Bi baietz aprobatu hori da seguru.